Zorionak, guzti eskerrik asko kantariei, benetan zorionak egin dozuen lanagatik, egiten ari zaretenagatik, eta oraindik ere egingo dozuenagatik. Benetan lan handia egin eta egiten eta egingo duzue. Topatu duzu udaletxe batzuetan, Itzelesko zuloa, Ruger gazta baino zulo handiagoa dakana, eta zuloak taportzen aritzen ari zarete. Beste leku batzuetan panorama beltza, saioak aipatu du, eta larrosez bapostu asmatu duzue. Eta benetan oso pozgarria da ikustea nola gogoa eta borondatea dagoenean, nola dan posible batzea eta aurrera egitea. Lehenengo eta behin batzea. Prozesua luzea izan da eta ez da erreza izan. Ondotxo dakizue zuek, nik baino beto. Alde batetik behar izan da heldutasuna eta bestetik behar izan da eskuzabaltasuna ere bai. Hau da, edozein akordutara heltzeko, lehenik eta behin bestea onartu behar da, solaskide onartu behar da. Gero entzun behar da, eta azkenik berarekin akordiotara heldu. Eta hori da, arratian egin izan dana, azkenean bildu eta Euskal Herria bildu sortzeko geroago. Hori da oso prozesu interesgarria eta horrek ematen digu indarra.